Jon? Ongi etorri Olympic Newsera, eta hemen bigarren saioarekin gaude. Bai, gaurkoan patinen froga eta kuadrigen frogaren inguruan hitz egingo dugu eta bideoak ikusiko ditugu. Hoi da, erranin jende esente ibili da azkeneko 2 asteotan Olimpiakin batera, eta bueno, guazen irudia ikustea. Talde bakoitzeko 2 partaide elkarri lotuta atera ziren portalondotik gora. Eta pikitxoroko iskinean, irinbalde batean giltza bat hartu hartzuten, da motorrak zikin inda, garen aldea ditu. Garinera iritsita, trivialeko galdera bati erantzun behar izan zien. Eta erantzun ondoren, giltzarekin kandatua iriki zuten. Jendeak arazo bila izan zituen galderakin, kandagoekin baino, eta gero zuzak bat indar zuten tigozonen. Bukatzeko, plazan galdera bat erantzun, bikotea askatu eta kale nagusitik bera plaza berrira joan behar zuten. Eta bertan, froga bukatzen zen. Azarreko kurba hortan, egon ziren golpeiko benak eta gero segontu zuten. Eta orain, denak itxoiten ez zinaten momentua. Osti honenak. Ondo itzein, Jon. Zua. Bezala, patinetako frogan ere kriston giroa sortu zen herrian. Eta hori dena biltzeko gure kaleko reportaria Jon Gartzia bertan egon zen jendearekin hizketan. ¡Buen equipo! ¡Buen equipo! ¡Presa B! ¡Presa B! ¡Presa B! ¿Cómo que es, país? Apa gure, hooligans! Patineko frogan ere katxiakin! Aurreko urteetan zude bai atea izan zea patinetan, ez da? Ni ez. Popinito gatu izan zaio, Maiki. Zuetza izan ateatzen eta... Mierda! Ez? Bale, konfunditu inaiz. Izena? Izena? Izenik be. Izenik be, eta zurea? Olaia. Kaixo, Olaia, zemuz junda froga? Oso goxioa. Zemuz eizea pasatzen olimpiadetan? Ondo! Oso ondo! Bai! Eta gaur ez dezu parte hartu behar? Bai! Bai naiz?
Zertan parte hartu behezua? Animatzen! Mississippi! Gora Mississippi askatuta! Ze muzkun da gaurko eguna? De puta madre, hementxe. Zenbagarren gatu zate edo? Ba ez dakit egia zauzen laugarren nola. Laugarren gatu zate? Laugarren. Bueno, baina esate dute irabaztea ez dela garrantzitsuna. Akusatze dute, izanok erantzuna, galdearle erantzuna, irakurri aurretik esan duna. Nik esan beharra dakat, izanok oso azkarra dela. Azkarra eta nerviosa, orduan, Gauza bat azkarra izatea eta beste gauza da galdera burutu baino lehen erantzuna ematea, ez da? bueno, azken ikurtzu badu. Ke puta jefa, hostia, orduan. Bai. Ba bueno, ánimo, vale? Bai. ¡Nire bai, tío, nire bai! ¡Qué guapo! ¡Se froga! ¡Se una, tío! ¡Guache! ¡Qué buena! Azkeneko bi kolotan, igual, azkeneko... Bai, berdin du, eski pilu bat, aragoak ziran. Bestela zein behar Bida, honeitzein jazuten fatal, oain dela 5 minutu, ez esan oain, bueno, aragoak Eta irudi hauekin argi ikusian bezala, eta istilu argitzeko asmoz, Jonek asteko protagonistak ekarri ditu. Kaixo, gaurkoan Olimpiadetako asteko protagonista. Olimpiadetako olimpiadalari eta olimpiazale, eta olimpiagune, olimpiada. Gaurko asteko protagonista, Aitziber! Kaixo, Aitziber. Patinen lasterketan, mesedez, esan argi eta garbi. Zer gertatu zen? Bueno, hasieran oso motibatua ginean, irabazteko prest, joku hasi zanean, rekurridoa oso ondo juntzan, arazoi gabe, trampari gabe, eta bigarren taldekoei minutu bat atea genien, eta derrepente mikrofonoko mutilak esan zuen, deskalifikatua ginela, zenun ez ulertzen, eta... Ikusten dugunez, ez behar bat edo gertatu zen, ezta? Eta... zuek uste ez dute behartzen dutena baino haserretuagoak jarri zinatela? Bai. Taldean ustez pixkat pasain ginean, hori esan barra dago. Baina, bueno, momentuko kalentura izan zen, eta... Aitziber, pixkat urduri nabaritzea izut, zer dakazu beldurra edo zeo zer nabaritzeko edo zeo zer ikusteko edo norbaitekin topatzeko kaletikan edo... Ez beldurra inoiz. Beldurra ez, baina amorrua agian? Bai, amorrua, impotentzia, rabia eta dena dakau, baina, bueno, beldurra inoiz. Baina, Aitziber, ikusten nabaritzen ari nez zure ahotsan, haserre puntu hori badagola. Bai, haserre oso haserre gaude, hori izan barra dago. Ez zaite telebista aurrean gaude. Ez igual zait telebista, osea, haserre gaude eta hola da. Aitziber, bukatzeko kamerari zeo zer esan behar diozu? Bai, bueno, ardigalduentzat mezu bat, eta batez ere leirentzat, kontu zibili kaletikan, ze kamontutan kamon, talde indartxu eta karakterrak ingea, eta kontu zibili. Aitziber, oso ondo aprobetxatuta kameraren aurrean hitz egiteko aukera hori. Baino gaurkoan, ardigalduko bikide ditugu hemen, gurekin Friti eta Leire! Hau ba, hemen, dilema dakagu hemen, Olympi Newsen, eta, zuen bertsioa entzutea gustatuko zitzaigun. Bueno, asuntua da, nian negoen, bapatean karrera bukatu zen, esan ziaten kamontutan kamon deskalifikatua zegoela, eta nire taldikedeari jakinarazi nion hori horrela zela. Etorri zitzaizkidan galdetzen ea zergaitik deskalifikatuak izan zian, eta niri esan ziaten aztan, ez zitu proba bat, ez zutela ondo egin, saltatu egin zutela. Hasiera batean, esan ziaten onartu zuten eta baiezkoa, horrela zala, eta hor gelditu zen. Eta batean hortik 5 minututara, zu bizin, kristona montatu zen, ez dakit zergaitik, baina horrela da.
Eta Zufriti nola ikusi zenuen, egun hori? Ba, nik ez dakite zer, etorri naiz leirei laguntzea eta telebistan ateratzeko. Baina oso azkarren nago. Eta ez ditugu mehatxuak onartuko. Nik abixatu ditu, kontu zibili. Ez mehatxatu, gu gehiago gera eta aztarragoa gera. Bueno, hoi ikusiko dugu. Batzutan lan pasa faktura, bakizu, ez? Zu gure adinara iristako, ea nola zaude. Ikusiko dugu. Zu beto isilik, Ez esan guri isintzeko, eh? Stop! A ber, zemuz, egoera hau alde batera uzten balin badugu eta bake pipa bat erretzen balin badugu. Zer iruditzen zaizue? Ondo. Bai? Hortako, mesedez, produziokoak, pipa bat, mesedez, pipa... Ez dago pipa? Eta zer dakago ba? Bueno. Facundo. Priti, hau irtatzen aizaik? Kasua. Oiek eta... Eta bueno, ostegun honetan ere froga izan zen da Hernaniko kaleak erromatarrez betezian kuadrigak jasotzeko. Star Wars eta Harry Potterren zalek, Benur eta Gladiatorren zalek gozatu ederra hartu zuten Hernaniko kaleetan zehar. Musikaren errotik sortutakoa. Talde bakoitzak desfile bat egin behar izan zuen beraien mozorrak erakusteko, eta denek originaltasun handia erakutsi zuten. Eta hemen ere, harritzekoa badirudi ere, irabazleak antolatzailea egiten ziren. Bai! Ondo. Herriarteko loturan eragin dezala, gure barneko ginak konpondu ditzala, azareko liskarretan laguntzazkoa, musikaren doinua. Eta desfilean ondoren, lasterketa izan kaskoan barrena. Eta puntu ezberdinetan, lantzak, pelotak eta aroak bota behartzean, azkeneko denborai segunduak entzeko. Eta argi geratu zen, Hernaniko gazteek ez dutela asko sartzen. Zure aurrean, erabakian itzesko aukera sorta, emozio sortzaile, ruko alboan, musikaren doinua. Kaixo, barkatu, a ber, zaizate tramatzen? Ezerronik ez. Ezerronik ez? Zure txapela barkatu, mexikar txapela da, gaur ez ginen edo ez zinaten erromatarrez mozorotu behar? Eta erromatarrez gaude ba. Kompadre bibotez eta ni, erromatarrez. Kompadre bibote? Txaldeon. Zemuz ikuste dituzu gaurko frogak? Ondo, entretenituak. Entretenituak ikusleentzat, baina zuentzako ez dakit? Bueno, bengoz nahiko lasai daude gauzak, oseak. Eta egia esaten nahi ez du, kontuz karroa datoztela! Ikuste ez dute ze abiadan pasatzen dian! Ariz, mesedez, bi galdera azkar! Ariz, mesedez, bi galdera azkar! Zemu zaiza ikusten gaurko eguna? Ondo. Eta gorria ala berdea? Ondo. Oso ondo! Hau Ariz! Iepa! Ega! Gerarte! Aio! Venga! Dela, txuria edo beltza? Txuria edo beltza? Mila esker, Jon. Zuri. Ez da ez Gaurko egunean, zein da zure
ekintza edo ze indan zure lana? Nire ekintza arriskutsu eta borrokatu hau da pixkat. Hemengo talde pakete hauek ez du ez da basartzen da bota dituzten pelota guztioi jasotzia, korrika tontua bezala area jun, karro eta berriz, eta sarrera, eta hasiera punturaino pelotak eman. Egi, osea, esaten nintzea, será un jodido recoge pelotas. Más o menos. Jendea tope, ez du jendea sasoi dagola? Bueno, bai, jendea sasoian dago, bai. Gainea jendea gasolinakin dago. Gasolina! Jombo, barkatu, enteratu gea, berez, lanean zabiltzala. Claro, hemen garinen. Garinen zabiltza lanean eta tabernaz kanpo zaude. Jode, baina pixka prueba ikustea, ez da beste ezer. Bai, orduan, ez daizu pixka talara iruditzen antolatzaileak aurtengo proba ontako irabazleak izatea? Baina hori da normalena, ez da? Hori normala dela esaten duzu? Bai, olimpiadetan, bai. Kaius, olimpiada honetan ondo ari altzea pasatzen? Oso ondo, zoragarri, ondo. Bai? Eta zu? Bai, ni bai. Oier, no sé, egia esan. Beldur ematea zu. Bai. Baietz, serioa naiz? Oier. Oier. Baietz, serioa naizela, kamara horrean ez zindet. Gusto asko hemen gabian, egualdi harra dota. Eta arriskua ez dute ikusten? Arriskuik, keba, hemen ez to. Hemen 180 sartzila, baino, keba. 180 sartzila da? Holago ze kalkulatu dugu. Kaixo, bai. Zutezu, txaso? Bai. Kaixo, zer moduz? Hemen txe ondo, tope. Tope? Bai. Egurra emateko prest? Aberregia dan. Eta gaurko, zertaz zoete mozorrutuak, edo romanos, edo asteris, obilis, edo... Asterus Pistulus Pilius. Eta zer dio zure izena? Aspirustistilos Pilis. Eta Aspirustistilos Pilis. Aspirustistilos Pilis. Vale, barkatu. Zer intentzioarekin zato zeunea? Dispiris astilus, turusturis spirilis tilis, tus paris, tus tinis pirus. Beriz interestirius, baino gaurko egunari ze esango diozu? Ze esango diozu? Distilos pirus. Distilos pirus. No los pirus. Saludo bat, Olimpia Nixu kontan. Apa jendia, venga, Vale, venga, Edu, eskerrik asko. Kaixo. Izkutuan daude, como de estrangis, baino pare bat galdera ingo dizkiegu. Apa, barkatu. Hemen. Hernán, Txaber eta Mullerren bigarren elkarrizketa saiakera. Me van a machacar. Guazen. Barkatu, kaixo. Mesedez. Txaber, Mesedez, bigaldera, Mesedez. Bigaldera, tío, bigaldera, azkar, Mesedez, Muller, Mesedez, tío, bigaldera. Ezinezkoa da, hauei harrapatzea. Argen bila. Berarde. Barkatu, hemen Lastofardo solitarioa. Bi galdera Lastofardoari, bale? Lastofardo, zemuz aurkitzen zea hemen bakarrik? Super triste nago! Lastofardo, super triste zabe? Bueno, lasai, ez da zer gertatzen. Zure ekintza egingo duzu hemen, zure lana egingo duzu. Baino, ez diate trago bat berari ateratzen. Lastofardo, lasai, tio. Benetan, lan bikainari zara egiten eta lasai olimpiaden aldea izeta. Bale, eskagora olimpiadak eta olimpiada dira gauzik eta nena eta ni lan egiten duten bitartean, o puto mejor. Opa, Lastofardo, tio, eres el puto jefe, venga. Ondo segi eta ekin zure lanari. Bai, gero arte, gora olimpiadak.
Lastofardoaren hitzak oso politak eta hunkigarriak. Gora Lastofardo. Gora. Froga honetako irabazleak ere, salda badago Ondoloin parranda eta gerokoak izan zian. Froga guztiaren irabazlea beraiek, eta zer raroa ez da, Jon? Bai, gainera talde honek aurreko olinpiatan ere tongu saileko froga bat izan zuten da. Berriz ere talde antolatzaileak irabazle. Eta nik uste daun moztu beharra dola eta berkoiek zera gitzen duen. Eta horrez gain, deskalifikazioekin ere ze pasatzean. Koi. Aupa nere. Apa Jon, patinen eta kuadrigen proben ondoren deskalifikazioak mantendu egingo dira. Bestalde, koiak erabaki oso gogorra hartu du. Kuadrigetako proba erredisatu eta gero, Infernuko larrosei 3 puntu kentzea. Gainera, patin eta kuadrigetako probetan, taldeak asko kexatu ziren. Hona hemen irudiak. Bukatzeko, lapurreta baten bideoa iritsi zaigu. Hauxea dena. Agur. Aio. Ba, hortzak ez dutena ez talagatuko. Jon! Bueno, gaurkoz bukatu dugu. Hurrengoan berriro hemen ikusiko gea. Aio! Kentzea. Azteko protagonista, gurekin... Astu zen. Badakizuenez, venga, abrilo, Bere... Bueno, Friti, eta zu nola ikusi zenuen egun hori? Ni ez aldetzerez. Benurreta, gladiatorren. Ez ditugu mehatxuak onartuko. Kaixo, arratsaldeon. Zein dago sukaldari hemen? Sukaldaria, gainontzeko guztiak zer dira, zure laguntzaileak? Kapitaina, nola izan daiteke janaria aurkezten den tokian, latak, dutxak eta horrela egotea. Barbakoa ondoan, kartoia, su hartzeko arrisko handia dago. Mesedez, begiratu mesedez, lurrean, zigarrilloak. Baina zer dago? Sukalde honetan ez dago koordinaziorik. Kapitainak esaten duena ez diote gainontzeko taldekidei ez die batere kasurik egiten. Sukaldea desastre bada. Janaria desastre hutsa. Puta mierda bada. Begira, emaiozu buelta, mesedez! Emaiozu buelta honi, mesedez! Venga, eman! Oh! Janari hau puta mierda bada! Ez dakit nola emango duten buelta honi, baina desastre bada. Gode grabatzen, proposamena egingo dugu galdeketa bat, improvisazio bezala, bale? Galetuko dizuegu, zer muz dagoen, zer muz dijoan olimpiadak, eta olimpiadak zer ematen dio herriari. Zuek esan bare zutena da, bizia ematen diola. Bizia, giroa, eta bururatzen zaizuen guztia. Bukaeran, egin bare zutena da, kamerari zuma emango diogu, eta zuek egin bare zute gino bat. Jarriko diogu efekto berezi batzuk gero montaia egiterako garaian, iztira bat, holako zer, bale? Osa, igual, egite zute, vengo, jefe, zagite, olatu bat izango baliz bezala, egite zute olatua, eta bukaeran gino bat, bale? Efektua egiteko 5 segundu horrela, bale? Jefe, zemuz, ondo? Zer dutez daizue olimpiadak? Zer ematen dio olimpiadak herriari? Olimpiadak? Olimpiadak ematen dio
kriston bizitasuna herriai. Eta herria biltzeula. Giro oso polita dara. Olatutxo bat imarko, igual celebratzeko. Hostia, horiek eta arrazoia! Eta giñotxoa! Horiek eta osondo! Hau da improvisatutako eta bapateko hitzak eta hemen txondetan ibilitako jendea. Haupa nire jendea, haupa olimpiadak, haupa erraniko olimpiadak. Aste hontako hildakoa Jon Gurutxa izan da, lehenengo. 10 segunduko besarka bat eman da. 10 segundu. Onartu. Bigarren hildakoa, Urtze Garzia izan da. Aralarren, Leopardo tanga batekin. Onartu. Aste hontako hirugarren hildakoa, Leire Fernández García. Ranchera ederbal kantatzen, Aker barruan. Laugarren hildakoa, Nagore Arantzabal Legarra. Zapatilak musikatuz, Leoka. Onartua. Bosgarren hildakoa, Lorea Ezeiza Zabala. Karraberaz kalean, kartera lapurtuta. Karraberaz kalean? Bueno, onartua. Olkizan Mondejus lapurtzen du Lorean boltxa, beranaiak. Lorea, la has liado, que te ha robado yo. Traición familiar, traición. Asteko 6. eta azken hilketa, Nadia Diez Korbeia. Bodega taberna. Tiramisuaren errezeta esplikatuz, reposteroz jantzita. Reposteroz jantzita? Jantzia komunian zekan. Ona. Bai, oso ona. Eta gogoratu, hil bideoak eta hil argazkiak hilbide honetara bidaltzea. Asko hil!